Eta jarraituko dugu, kasu honetan, Alaitz eta Maiderren amets bat abestiarekin. Hurrengo parte hartzailetako batzuk badute dagoeneko esperientzia kantarin, eta esango dizuegu eurek asmatutako dantza dakartela, eta injustu ere hori egin zaiela zaiena. Apur bat, dantza hori ikastea. Dena den, primeran menperatu dute guztia, eta gogotxu datoz, txalo bero bat eurentzat. Apa lagunok! Osan da. Amets bat izan du ez dizko amets bat zure besatan babesturik erantzuna eskeniz argitasunarekin Harri gogorrak! Bueno, listo, ya está. Nervioak enduta, ez da? Hor barruan, Hola, entzeuden. Bueno, ez da inbesterako, beitu. Arnasa hartu, ya está. Engo dugu berriro, ¿vale? Venga, presta zaitezte. Ya está. Bueno, aizue. Zuek zer amestu duzue gaur? Ez zaita akordatzen? Ez? Zuek ez da? Ez. Amets bat, hainbeste, niego naiz pentsatzen, nik amestu dut gauza bat gaur. Kontatuko izuet horre atzean, bale? Bai, bagoaz, kontatuko izuet. Beitu, Lanengo egin. Oso ondo!